Urte asko zeramatzaten etxe hartako lanak egiten. Solotik zakua, zelaitik belarra, Maritxu! Zer nahi duzu gizona? Asko zarra hauek, baitiko, ez dute lanerako balio. Bai, martxan eta lanak ez ditugu berehala egingo. Lehenko ferian ikusitako zaldia, erosi beharko ditugu. Bai, zatiak erosi bat. Goazen. Baserritik alde egin eta laster bide bazterrean arnaska zeuden txakur batzuekin egin zuten topo. Kaixo txakurrak, zer gertatzen zaizue? Abiatu ziren, astoak eta txakurrak, eta berehala entxakurrak bezala oraingoan katuak aurkitu zituzten. Astoa, txakurrak eta katuak elkarrekin abiatu ziren.
Bidean oilategi batetik pasa eta kukurukuka ari ziren oilarzar batzuekin egin zuten topo. Kukuruku! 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 Nori deitzen diozue? Zuek ere gurekin urresti gara. Gure ganak zuen beharra daukagu eta. Baina gaua heldu zen. Etxe baten argia ikusi zuten eta bertan hurbildu ziren. Asto bat leihotik begira jarri zen. Lapurrak dira, lapurrak. Lapurrak. Lapurrak gara eta pozik gaude. Maramalan egin gabe, nahi dugun eskuratzen marama. Etxe horretako aberastasun guzti, eramango dugu guzti marama. Kukuruka marama. Kukuruka. Astoak, txakurrak, katuak eta oilarrak borobilean jarri eta bilera egin zuten. Zerbait egin behar dugu! Lapur hauek beldurtu behar ditugu! Bat, bi eta hiru! Miau, miau, miau! Kukuruku! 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 Denok batera! Miau, miau, miau! Soinu bat entzun dut. Nor ote da? Eta jabea bada? Goazen urrutira. Soinu bat entzun dut. Nor ote da? Marama jabea bada. Goazen urrutira. Marama espetxean sartuko gaituztetan. Espetxean sartuko gaituztetan. Marama kukuruka marama kukuruka. Lortu dugu! Lapurren etxera sartu eta ederki afaldu zuten gure animaliek. Lapurrak ez ziren etxe hartara gehiago hurbildu. Astoek, txakurrek, katuek eta oilarrek banda osatu eta sekulako erromeriak antolatu zituzten.